Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak egunez egun Iruñe herriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduak 28 dugu gaurkoa inuzenteen eguna eta osteguna. Eta gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Iñaki Redin, paperak eta eskubideak danontzat plataformatik etorriko zaigu eta berak kontatuko digu zer den plataforma hori eta ze jardunaldiak edo ze ekintzak antolatu dituzten. Bestalde, betiko edukiak, beti bezala, eta gero amaitzerakoan, kiriketan Ornot Turrent ikustaldia Barainaingo auditorioan emandakoa ikusiko dugu. Beraz, beti bezala, has gaitezen lehendabizikoz efemerideekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1885 urtean Parisen Lumière anaiek bere zinematografoaren lehendabiziko erakusketa publikoa egin zuten, historiako lehendabiziko pelikulak proiektatuz, haien artean tren baten iritsiera deiturikoa. Urte batzuk geroago, 1923 urtean Espainian Primo Riveraren diktaduraren testuinguruan zentru ofizialetan katalana erakustea debekatu zen. Orain azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko urrakutzizkigun lerroburuak. Albisteekin hasteko Nafarroako eta Espainiako gobernuek hitzarmen ekonomikoaren eguneraketa sinatu dute. Horrela, urtero 810 milioi euroko ekarpena egin behar du foru gobernuak estatuari. Gainera, 155,5 milioi euro itzuliko dizkio Madrilek foru gobernuari azken 2 urteetan gehiegi ordaindu dute. Eta honen harira gaur goizean ematen dituzte hitzarmenaren xehetasunak Uxue Barkosek eta Mikel Aranburuk, baina atzo bertan Maria Solana gobernuko bozeramaileak azpimarratu zuen itun ekonomikoa berri ona dela Nafarroarentzat. Eta hitzarmen ekonomikoaren eguneraketaren harira lan sindikatuak adierazi du beharrezkoa den albiste baten aurrean gaude. Hitzarmen ekonomiko alde batera utzita, Orkoieko Kaiaba lantokian egun kaleratzeko edo egiteko asmoa iragarri du zuzendaritzak. Euskara kontuak albiste ere, administrazioan euskararen erabilera arautzen duen lege auzitara eraman dute UGT eta SPak langile elebakarren eskubideak urratzen dituela. Eta Orkoieko euskara ikastaroak ikasturtean bertan bera utzi nahi ditu UPNek ikasle gutxi daudela argudiatuta. Bertzalde, klima aldaketara egokitzeko estrategia baterako Europako leheneko proiektua aurkeztu du gobernuak, Life Narapna. Eta gaurko albisteekin bukatzeko Frances Fernandezek irabazi du Iruña fokatu argazki lehiaketa guztitxuritik eraikin singularrari egindako argazki batekin. Eman diezaiogun begirada bat egunkarietako azalei eta beti bezala Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, Nafarroak 215 milioi euro berreskuratzea aurre ikusten du estatuko diru ekarpena finkatu eta gero. Ondoan, UGT eta SPA euskararen dekretuaren gana jo eta bere suspentsioa eskatzen dute. Azaleko argazkian kamioi bat ageri da Arraitzorkin kontzejuko kale estu batean urrengo lerroburua lagunduta. Trafiko pisutsua Arraitzorkineko zeharbide estuan. Behekaldean, 3 berri. Lehendabizikoan, Osasuna Fausto Tienza jokalariaren irteeran lan egiten ari da. Bigarrenean, Iruñeak Txantreako Salesianaz eraikina erosi du hornidura zentru batean bihurtzeko. Eta azkenik, KSS konpainiak urtarriletik aurrera 100 langile kaleratuko dituelaren berri eman du. Diario de Notiziasen, Goikaldean lerroburu nagusian hitzarmena berritzeko itun historikoa. Azaleko argazkian Montoro eta Aranburu ageri dira ituna sinatu eta gero. Eta eskuineko zutabean 6 berri daude. Lehendabizikoan Nafarroa Europar Batasunak babestuta liderra da klima aldaketaren kontrako borrokan. Bigarrenean gobernuak egonkortasuna ematen dio UPNari aurrekontuetan 2020 urtera arte.
Hirugarrenean 8 hilabete espetxeratuta egon beharko da Altsasuko alkateari erio mehatxua egin eta gero. Laugarrenean, Nafarroak emakumeenganako indarkeriaren aurkako itunaren koordinazioa egotea eskatzen du. Bosgarrenean, merkataritzak eta ostalaritzak 4.600 lanpostu sortu dituzte Nafarroan 4 urtetan. Eta azkenik, Iruñeako udalak Salesianas ikastetxea erosi du. Gara egunkariko azalean. Goikaldean, kirolari dagokionez, Urrutiak kepa mantentzeko zailtasunak dituela aitortzen du, bere eskaintza berdintzera ailegatu den arren. Azpian, lerroburu nagusian, Iparragirre etxea bizirik ekartzeko 2 bide berri esploratzen ari dira. Ondoan, Tabarnia unionismo frustratu baten meka asmatua. Azaleko argazkian Aranburu ageri da lerroburu honekin. Estatuak Nafarroari egin beharreko diru itzultze milioiduna itxi du Aranburuk. Bekaldean erreportai bat dago izenburu hau duena. Ego Kurdistango preso politikoen errealitate ezkutua. Berria egunkarian. Goikaldean Nafarroako euskararen dekretuari helegitea jarri diote UGTek eta SPak. Azaleko argazkian Montoro eta Aranburu ikus daitezke 215 milioi Madrilek itzultzeko izenburuarekin. Eta Bekaldean hainbat berri ageri dira, lehendabizikoan Iparragirre arrasaten istea xantaiatzat hartu dute etxeratek eta sendiak. Bigarrenean Arabako aldundiak aurrekontuak onartu ditu PPren aldeko botoarekin. Hirugarrenean, Confebaskek uste du lanjabezia 8%ra jaitsiko dela datorren urtean. Hurrengoan, Yemenen blokeoa kentzeko eskatu dio Frantziak Saudi Arabiari, eta azkenik kultura atalean Gaizka Sarasolak memoriaren borroka eraman du taula gainera. Bukatzeko beti bezala Euskal Herria Irratiko webgunean hau daukagu. Goikaldean ezkerraldean hitzarmen ekonomikoa sinatuta gutxiago ordainduko dio Nafarroak Madrili. Ondoan, Francesc Fernández Planesek irabazi du Iruña fokatuz argazki lehiaketa. Beherago, inmatrikulazioak salatzeko ikatza eramanen diote Iruñeko Artzapezpikuari. Beherago eta Alboan, Lekunberriko eta Belateko radarrek 17.000 isun. Eta azkenik Euskararen dekretuaren aurka jo dute auzitara UGT eta SPA sindikatuek. Egin dezagun aurrera magazinarekin gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur eta abenduaren 31 arte Nafarroako Errege Artxibo Nagusian Navarrorum 2000 años de documentos navarros sobre el euskera programa ikusgai dago izan bezala Nafarroako Errege Artxibo Nagusian. Gaur arratsaldeko 6etan Sanduzelaiko Zibiboxean aurrendako antzerkia eskainiko da euskeraz. Adel izenburuarekin sarrera 3 euro balio du. Gaur pixka bat geroxeago arratsaldeko 7:00 Zentral Kafe Antzokian kafe dantza izeneko dantza ekitaldia eskainiko da. Larunbatean, gaueko 10:00 La Fuga taldea ikusteko aukera izango da ere Zentral Kafe Antzokian, sarrera 15 euro. Yo te abría las ventanas del salón. Ya no hay nada, en la calle solo queda madrugada. Toma vieja en las ventanas del querer, son banderas que dibujan. Igandean, Sarasate pasalekutik, 35. San Silvestre lasterketa irtengo da. Sarrera 4 eta 15 euro bitartekoa izango da kategoriaren arabera eta inskribatu beharra dago besteiruña.com webgunean.
Gaur laino ugari eta euria, goizean hego-mendebaldeko haizea izanik temperatura zeozer igo da. Eguerdi partean fronte bat sartu da eta zaparrada mardulagoak. Arratsaldetik aintzinera ipar-mendebala sartuko da eta haize bolada gogorrak berriro. Elur-kota 900.000 metro inguruan egongo da hasieran, beherago Nafarroan, baina igotzen joango da eta gainerako orduetan 1.300–1.500 metro artean egongo da. Euri kontuekin jarraituko dugu ostiralean, egunaren lehen zatian fronte bat igaroko da eta orduan espero dugu euri gehien. Arratsaldean frontea urrunduz doanenean ostarteak zabaltzen hasiko dira eta mendebaldetik ekialdera atertzera egingo du. Hego-mendebaldeko haizearekin hasiko dugu eguna eta eguerdi partean mendebalera aldatuko da, norabide aldaketarekin batera haizeak indarra hartuko du batez ere kostaldean. Egunaren amaieran berriz ere hego-mendebaldera aldatu eta nahiko aulibiliko da. Giroa zertxo bait epelagoa izango da, maximoak 14–16 gradu artekoak izango dira leku askotan eta goizaldea ere ez da hain hotza izango. Ezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruin herrian eta Uharteko herriarekin hasiko gara. Abenduaren 27tik urtarrilaren 5era arte, biak barne Uharteko liburutegia itxite egongo da, Gabonetako oporrak direla eta. Txulapainekin jarraituko dugu. Urtarrilaren 5era arte, goizeko 9etatik eguerdiko ordubiak arte, Eguberrietako ekintza ezberdinak eskainiko dira Txulapaineko ludotekan. Eskulanak, jolasak, sukaldaritza tailerrak eta bar. Eta bukatzeko Iruinean hau daukagu. Gaur arratsaldeko 5etatik 8etara Iturramako Zibiboxean eta bihar goizeko 10etatik eguerdiko ordu batetara arte, udaletxean udaleko 2018ko egutegiak banatuko dira. Francesc Fernández Planasek irabazi du Iruñea fokatuz argazki lehiaketa, Bustintxuritik eraikin singularrari egindako argazki batekin. Rita Ginaga eta Remigia Etxarrenen biografiak, Pildoras de Bide izeneko emakume ezberdinek Iruñako historiari egindako ekarpenak jasotzen dituen proiektuaren protagonistak dira. Gaur arratsaldeko 8etan Bumaie deituriko zuzeneko musikako eta bideoarteko ikuskizunak Gaiarre antzokiko atzealdea argituko du. Eta azkenik Arrotxapeako auzoko bizilagunek txirrindulentzako aparkalekua izango dute Urzainki kaleko 14. zenbakian kokatuta dagoen lokal batean. Espero da 2018ko udarako erabilgarri egotea. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donestebe. Elektrizista behar da, ikasketa maila, lanbide heziketa edo urte bateko esperientzia, lantokia sarriguren kurrikuluna bidali partesabilduasigrek.es helbidera. Inglera irakaslea 2 lanpostu, 2017–2018 ikasturtean enprestako langilei erakusteko, goizez eguerditan edo arratsaldez, lantokia Zizur nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfllingua.com helbidera. 2 erizain behar dira, goizez edo arratsaldez lan egiteko. Iruñan interesatua bidali kurrikulunak gestionsanitarios@gmail.com helbidera. Ostalaritzako lanetarako 4 langile behar dira, 1 eta 3 urte bitarteko esperientziarekin. Lantokia Iruñan interesatua bidali kurrikulunak
javierallumier@hotmail.com elbidera. Gozogile laguntzailea behar da Atarrabian ordutegia goizeko 5:00 eguerdiko 12:00. Kurrikuluna bidali Baltasar Jorge Perez @yahoo.es elbidera. Geriatriako erizaintzako 3 laguntzaile behar dira ikasketa maila, lanbide heziketa erdi mailakoa edo osasun arloko lanen ziurtagiria. Iruñaldean lan egiteko kurrikuluna bidali, trabaja con nosotros soleraasistencial.es elbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko laguntzailea behar da Iruñaldean lanaldi osoan. Astelenetik igandera, arratsaldez eta gauez, urteko soldata gordina 14.303 euro. Kurrikuluna bidali, procesoauxiliar@gmail.com elbidera. Babestu beharreko adingabekin lan egiteko hezitzaile teknikaria behar da Iruñaldean oporraldia betetzeko urteko soldata gordina 19.772 euro. Kurrikuluna bidali seleccioneducadoresociales@gmail.com elbidera. Jangelako zerbitzaria behar da Zizur Txikian ordutegia 12:00 5:00 arte eta astean 2 egunez arratsaldeko 8:00 itxi arte. Kurrikuluna bidali asador@bidea2.com elbidera. Gas instalatzailea behar da Berriobeitin lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali juanelizalde@petronavarra.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera.